Espainiako Auzitegi Konstituzionalak ez du tramiterako onartu EAeko Justizia Auzitegi Nagusiak aurkeztutako konstituzio kontrakotasun auzia. Horren bidez auzitegiak argitu nahi zuenea Euskal Enplegu Publikoaren legeko 187.5 artikulua konstituziarekin bateragarria den. Artikulu horrek ezartzen du Euskal Autonomia Erkidegoko administrazio publikoetako lanpostu guztiek hizkuntza eskakizun bat esleituta izan behar dutela, lanpostuaren ezaugarrien eta komunikazio beharrei egokituta. Kontsulta iazko abenduan egin zuen EAeko Justizia Auzitegi Nagusiak, Voxek eta PPek euskararen erabilera normalizatzeko dekretuaren aurka jarritako helegitea aztertzen ari zela. Eusko Jaurlaritzak duela 2 urte dekretu hori onartu eta gero. Bere ustez artikulu horren baliozkotasunak baldintzatzen zuen auziaren ebazpena eta horregatik jo zuen Auzitegi Konstituzionalera. Hizkuntza eskakizunak konstituzionalak diren ala ez erabaki zezan. Orain baina konstituzionalak ez du auzia aztertuko dirudienez ez duelako ikusi Espainiako konstituzioaren aurkakoa denik. Horren ondorioz EAeko Justizia Auzitegi Nagusiak berak eman beharko du behin betiko epaia hizkuntza eskakizunen inguruko auzian. Gogoratu behar da Auzitegi Nagusiak zalantzan jarri zuela lanpostu guztiei hizkuntza eskakizuna esleitzea. Bere esan eta neurri hori disuasio elementua izan daiteke administrazioan lan egin nahi duten eta euskararik ez dakiten herritarrentzat. Hala ere auzia konstituzionalera eramateko erabakia etzen aho batekoa izan, eta epaietako bate kontrako botoa eman zuen. Testu inguru horretan Eusko Jaurlaritzaren ustez, Konstituzio Auzitegiaren erabakiak administrazio publikoetako hizkuntza ereduaren oinarriak babesten ditu. EAJak ere albiste ontza jo du eta euskararen normalizazioaren aldeko marko juridikoa indartzen duela adierazi du. Konstituzio Auzitegiko sententziarekin aukera ederra daukagu euskara polemika publikotik eta tribunaletatik ateratzeko eta 4 hamarkadatan egin dugun esfortzuan jarraitzeko. Alegia, administrazio euskalduntzeko eta baita ere euskararen eta gaztelaniaren arteko oreka soziala hemendik aurrera eraikitzen joateko guztion artean. EH Bilduk berriz erabakia oso positibotza jo du, baina ohartarazi du euskararen aurkako oldarraldi judiziala ez dela amaitu. Oso berri ona da administrazioan euskararen egiazko berdintasuna defendatu dugunontzat eta euskararen normalizazioan aurrera egiteko erabakimena dugun guztiontzat. Ez da oldarraldia eten eta geure hizkuntza nazionalarentzat estatus juridiko berri baten bila jarraituko dugu lanean. PSE ostera normaltasunez ikusi du Konstituzio Auzitegiaren jarrera. Izan ere sozialisten esanetan eztabaida ez dago artikulu horretan, hizkuntza eskakizunak aplikatzeko irizpidetan baizik. Ildo horretan azpimarratu dute duela 40 urtetik hona indarrean egon den hizkuntza itunaren oinarriak defendatzen jarraituko dutela. Alegia administrazioarekin komunikatzean aukeratzeko askatasuna defendatuko dutela, botere publikoek eskubide hori bermatzeko duten bete beharra eta herrialdeko zonaldeen errealitate soziolinguistikora egokitzea. Giza eskubideen Euskal Herriko behatokia 1976ko irailaren 8an Hondarribian Guardia Zibilak hil zuen Josu Zabala erasunen kasua lantzen ari da, eta bidean izandako aurrerapen eta zailtasunen berri eman du. Alde batetik txalotu du Espainiako gobernuak aitorpen eta erreparazio pertsonalaren adierazpena egin izana. Behatokiak azaldu duenez, horrek adierazten du arrazoi politiko eta ideologikoengatik jazarpena jasan zuela, eta bere memoria pertsonala, familiarra eta kolektiboa aitortzeko eskubidea duela. Era berean, behatokiak jakinarazi du borondatezko jurisdikzioko prozedura judiziala izapidatzea lortu duela Irungo auzialdiko auzitegiak. Horri esker, gertakarien ziurtagiri judiziala lortuko da. Hala ere, behatokiak salatu du Ferroleko artxibo militarretatik jasotako dokumentazioa zentsuratuta dagoela oraindik hilketatik ia 50 urte igaro diren arren. Behatokiaren arabera, Josu Zabala erasunen hilketaren lekuko baten datuak zentsuratuta daude artxibo hoietan, eta atxilo hartu zuten egunetan jasandako torturen testigantzak jasotzen dira. Hoiek horrela, elkarteak Irungo epaileari eskatu dio galdegin diezaiola espediente osoa Ferroleko artxiboari. GKSek eta Etxebizitza sindikatuak aurten ere ezingo dute Gasteizko jaietako txosnagunean parte hartu. Haien esanetan, neurria txosnen batzordea osatzen duten ezker abertzaleko erakundeek ezarritako beto politikoaren ondorio da. Egoera salatzeko agerraldia egin dute ostegun goizean Gasteizko Letren Fakultatean.
Azaldu dutenez, urte osoan egoera aldatzeko ahaleginak egin dituzte, baina ez dute erantzunik jaso. Gogorarazi dute, gainera, duela hilabete batzuk 450 artistak guztientzako jaiak aldarrikatzen zituen manifestua sinatu zutela, eta Gasteizko herri mugimenduko hainbat eragilek ere babesa agertu dietela. Horren aurrean, txosnen batzordeari eta bereziki bertan dauden ezkerra bertzaleko erakundei, datorren ikasturteari begira jarrera aldatzeko eta irtenbide bat bilatzeko eskatu diete. Nolanahi ere, aurten ere letren fakultatearen parean txosna propioa jarriko dutela iragarri dute. Azaldu dutenez, urte luzez pairatzen ari diren betoa salatzea dute helburu, eta euren hitzetan opresioaren aurkako jai herrikoi eta borrokalariak aldarrikatzea. Ekitaragua ere aurkeztu dute. Txosna abuztuaren 4tik 6 egongo da zabalik eta bertan arituko dira besteak beste Ben Jart, Kunbialari, Silita eta Maisa eta Malakias. Amaitzeko gasteiztarrei bertara hurbiltzera eta ekimenarekin bat egitera dei egin diete. Hezkuntzaz arituko gara gaurkoan, ikasturtea ilunduta amaitu da hala ere unibertsitatera sartzeko probaren emaitzengatik besteak beste, baina kurtsoa luzea ere izan da eta hainbat dira jorratu beharreko kontuak. Horretarako gurera gonbidatu dugu Itxaso Piker, Esteila sindikatuko bozeramailea. Itxaso, ongi etorri amaikara. Eskerrik asko. Zer moduz? Ongi. Ondo. Ezinbestean usapen emaitzen inguruan galdetu behar dizut Itxaso, egoera orokor hartuta ze iritzi dauka Esteila sindikatuak? Uste agerikoa dela polemika eta iskanbila handia sortu duen gai bat izan dela, ezta, zero pilaketa hori. Hala ere uste dut gure kritikotasuna adierazi behar dugula, zero horiek ez dira bakarrikan euskarako ikasgaian eman, ezta, fisikako ikasgaian adibidez zero gehiago metatu dira eta ez da horrelako iskanbila sortu. Beraz, argi dago erabat euskararen kontrako oldarraldi betean gaudela adierazten duen gai bat dela eta seriotasunez tratatu beharko genuken gai bat dela. Aldi berean ere, uste dut zuzentzaileei gure babes osoa adierazi behar diegula. Uste dut hor hezkuntza sailak hanka sartu zuela. Zuzentzaile horiek hezkuntzako irakasle publikoko funtzionarioak dira eta gutxi batzuk Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleak eta haien profesionaltasuna eta objetibotasuna ezin da jomugan jarri, ezta? Orduan, gure babes osoa alde horretatikan. Eta bestalde ere bai uste dut polemika honek beste gai batzuk utzi dizkigula mahai gainean. Izan ere, 2023an onartu zen hezkuntza legeak okerrez baldin banaiz 77. Artikuluan zehazten zuen B2 maila lortzeko ebaluazio tresna batzuk ezarriko zituela eta argi dago hau ez dela gauzatu, hau ez dela abian jarri, beraz hezkuntza sailak badu ardura handi bat alor horretan eta mekanismo horiek abian jarri beharko ditu, ezta. Bestalde, zero pilaketa hori itundutako B eta A ereduetan eman da, beraz ereduen inguruko gatazkari ere heldu beharko diogu, eta azken finean ere kautelazko neurriak hartu izanak epaile batek euskaraz ibilbidea egitea edo esfortzu bat egin duenak euskaraz egiteko bere ibilbidea gutxietsi egin dute pertsona hori, eta aldiz euskara alboratu duen pertsona saritu edo privilegiatu egin dute, ezta. Eta uste dut hori oso presente kritikoa eta arriskutsua dela. Zer esan sistema dualaren inguruan, Esteilasen badakizue publikoaren alde egiten dugula, zorrotz egiten dugula itun unibertsalaren kontra, eta uste dut hortan badagoela ere polemika guzti honetan zer esanik, ezta. Hezkuntza sailak azken finean dirutza ematen die itundutako ikastetxeei eta gero ez du jarraipen zorrotzik egiten edo ez ditu mekanismo batzuk zehazten diru hori zertarako erabiltzen duten jakiteko. Joango gara gai horiek guztiak zehetzen, harimutur asko dituelako afera honek besteak beste zuzentzailea jomugan jarri direlako, Eusko Jaurlaritzak ere HUri gardentasuna eskatu dio zentzu horretan, nola ikusi duzu Jaurlaritzaren jokaera? Nik uste dut zentzu horretan irakasleak jomugan jartzea, izugarrizko hanka sartzea izan dela, lehen esan moduan, eta gainera USAP bezalako frogek badituztela berrikuspen sistema batzuk, eta sistema horiek erabat bermeak dituzten sistemak eta gardenak
direla, ezta? Okerrez baldin banaiz, zuk berrikuspena eskatzen baldin baduzu, bigarren zuzentzaile batengana eramaten da zure azterketa hori, eta zuzentzaile horrek ez dauka zerikusirik lehenengo tribunaleko zuzentzaile horrekin, eta berrikusketa horretan 2 puntuko aldea ematen baldin bada, zuzenean 3. eta 4. Zuzentzaile batengana pasako da azterketa hori, eta aldiz 2 puntu baino gutxiagokoa baldin bada media bat egingo da, lehenengo zuzenketa eta bigarren zuzenketaren artean. Eta gehitu nahiko nuke polemika guzti hau sortu dela, baina gero berrikuspenetan ikusi dugula, uste dut 0,13 bat edo media igo dela euskarako ikasgaian, beraz ez da oso esanguratsua datu hori, beraz ez zeuden hain gaizki zuzenduak, ezta? Eta euskara fobiaren beste kapitulo bat zabaldu dela diote batzuek, larraldi hezkuntzara ere datu dela, ze irakurketa egiten duzu? Bueno, era bat ados irakurketa horrekin, uste dut euskara foboak seinalatu beharko genituzkela, ezta? Beraien mekanismo guztiak artikulatu dituzte euskararen kontra egiteko, euskara diskriminatzaile gisa balitz bezala aurkezten delako beraien esanetan, eta zesanik ez, familia multzo bat bildu, abokatu konkretu batengana jo, eta epailearengana eraman dutenean auzi hau lehen esan bezala, euskara delako gertatu da hau, fisika edo matematikan gertatu izan balitz, seguraski ez ziren horrelako kautelazko neurriak hartuko, eta datu batzuk emate aldera medietara erreparatu ezkero, gaztelanian 6,43ko media dago, euskaran 6,33koa, eta fisikan 3,89koa. Ez da, orduan, argi dago euskara delako gertatu dela guzti hau, eta uste dut guk ere badugula zer esana, badugu zer antolatua, zentzu horretan Euskararen Kontseiluak Iruñan pasaden ekainean egindako manifestazioan erakutsi genuen ze indar dugun euskal komunitateak, beraz goazen indar guzti horiek batu eta oldarraldi honi erantzuna ematera. Eta zentzu horretan afera honek guztiak ze kalte egingo dio euskalgintzari eta hezkuntza sistemari? Nik uste dut euskara babestu behar dugula, ezin dugu inola ere parekatu gaztelaniarekin, eta hortan bai hezkuntza sailak eta gure agintari politikoek badute ardura zuzena, hezkuntza politika eraginkorrak jarri behar dituztelako martxan, eta bai zentzu horretan hezkuntza legean uste dugu guk bere garaian kritikotasun handia erakutsi genuen lege honen kontra, eta sindikatu gehienok ere bai bat egiten genuen, aukera paregabe bat galdu zela euskara zentroan jartzeko, ereduekin amaitzeko eta murgiltze eredu baten alde egiteko, ezta. Aipatu duzu itxaso hasieran ere bai, nolabait mahaigaineratu dela ereduen eztabaida hori, eztabaidatu beharreko kontua da edo eztabaida antzua da? Nik uste dut eztabaidatzen jarraitu behar dugula, baina horretarako borondate politiko bat egon behar dela, eta esan bezala uste dut galdu zela hor aukera paregabe bat, ereduekin behingoz amaitu eta murgiltze eredu bat jartzeko, baina uste dugu badagoela aukera beti ere borondatea baldin badago hauek abian jartzeko, eta Begoña Pedrosari dei egiten diogu orain azkenean polemika guzti honek mahai gainean jarri duen auzi bat badelako ere bai ereduena, ezta? Eta uste dugulako ez diela mesederik egiten, ez ereduetan ikasten dutenei eta nola ez euskarari ere ez. Eta eredu ezari galera, de ereduak betetu hasieran ezarri zitzaion helburu edo funtzio hori? De eredua momentu honetan izango litzateke bakarra bere funtzioa bete ahalko lukena, ezta? Ez zait gustatzen eredu ez hitz egitea, oso kritikoa izaten naiz ereduekin, horregatik murgiltze eredua erabiltza gehiago gustatzen zait, baina uste dugu D ereduak bermatzen ez baldin badu are gutxiago bermatuko dutela B eta A, ezta? Hala ere, uste dugu eskolak bakarrik ezin duela euskaldundu gizartea, gizarte kohesioa beharrezkoa litzateke gainera, eta askotan itundutako ikastetxe hauekin gizarte kohesioak bera egiten du. Baina euskaraz ikasteko eta gizartea euskalduntzeko bakarra eskola izango litzateke. Eskolak bakarrik ezingo du euskaldundu, baina eskolak ez baldin badu euskalduntzen are gutxiago gizarteak. Eta euskal eskola sistema publiko horrek ze gabezia dauka, gabezia eukitzekotan?
Nik uste dut oraintxe bertan hezkuntzak dituen erronka nagusiak direla benetako inbertsioa behar duela, hezkuntza publiko baten alde apostu sendo bat egin behar dela, eta euskararen normalizazioa lortzeko bideak, baliabideak zehaztu behar direla. Bi horiek elkartuta kalitatezko hezkuntza bat lortuko genuke, eta zutabe horiek ez baditugu ondo markatzen, ez baditugu ondo babesten, gizarte kohesioak bera egingo du, eta azkenean aukera berdintasunak ere bai bera egiten jarraituko du. Ildo horretatik Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak aurkeztu ditu eskola bikaina denontzat proiektu batzuk aurrera eramateko, hala ere diozu ez dela benetako borondate politikorik egon jendarte kohesionatu eta justua lortzeko bide horretan? Bai, nik uste hainbat prentsabarretan eta adierazi dugun moduan segregazioaren mahai honek asmo politiko bat edo itxurakeria bat bazuela, baina guk argi ikusi genuen hasieratik pixka bat beraien burua zuritzeko estrategia bat zela, horregatik egin genuen apostua bertan ez sartzeko, gurekin ez kontatzeko, eta uste dut denborak arrazoia eman digula. Bertatik ateratako irakurketak aspalditik egindako irakurketa batzuk dira, eta adierazten dute gauza asko daudela lantzeko, baina berriz ere borondatea behar dela, aldaketak aplikatzeko, eta horretan hezkuntza sailak duela ardura nagusia. Eta borondateaz gain, zer falta zaio eskola bikaina denontzat, marko horri? Itzultze sistema unibertsalarekin behingoz amaitzea, eta eskola publikoa indartu eta behar duen lekuan, behar duen balioan jartzea. Esan duzu eta ikarrizketan ere aipatu duzu Itxaso, nolabait sare publiko bakarra edatu behar dela gurean, besteak beste itunpeko eredua desagerrarazita? Bai, guk erabat horren alde egiten dugu, uste dugu euskal eskola publikoa izango dela bakarra euskaldunduko duena gizartea, aukera berdintasuna bermatuko duena, garraiatuak ez izateko bide bat ere izan daiteke, eta uste dugu gainera hori izango dela aukera berdintasuna, esan dizudan bezala, aukera berdintasuna bermatuko duen bakarra. Bitartean bestela beti egongo direla desberdintasun batzuk, izan ekonomikoak direlako edo beste arrazoi batzuengatik. Badu lana orduan, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak aurretik. Bai, badu. Irales ere galdegin nahiko genizuek Itxaso, Esteilasek, Labek eta Elak salatu duzuelako hezkuntza sailak Iraleko ikastaroak bertan bera usteko hartu duen erabaki hori. Izen emate simboliko ere jarri duzu martxan, ze erantzun izan du? Erantzun ona izan du. Egia esan, kezka handiz bizi dugu guzti hau, eta gezurra badiru ere, orain ere berriro euskara jarri da jomuan, baina honekin ere uste dut euskara ahultzeko estrategia bat izan dela. Izan ere, Iraleko ikastaroek urte luzez euskalduntzea ahalbidetu dute, irakasleen euskara maila hobetzea ahalbidetu dute, eta lanpostu ugari sortu dira ikastaro hauei esker, ezta. Uste dugu beharrezkoak direla horrelako formakuntza esparruak hezkuntzan, eta horri eutsi beharko liokela hezkuntza sailak. Eta amaitzen joteko azken egunotan bero bolada izugarriak bizitzen ari gara Euskal Herrian. Aurreko bero boladan ere hainbat ume ospitaleratu izan behar zituzten bero kolpeengatik. Pedrosa sailburuak hainbat neurri piloto iragarri ditu, ze neurri hartu beharko lituzke Jaurlaritzak. Uste dut gure instalazioak gaur egun ez daudela prest, ez da horrelako beroak izateko, izan gure etxeak seguraski ere ez. Eta uste dut azpiegiturak egokitu beharko genituzkela, horretarako inbertsio bat egin beharko dela, eta protokolo batzuk zehaztu beharko direla horrelako gauzak gerta ez daitezen, eta izan ere langileen eta ikasleen osasuna besteko asmoz. Eta ikasturtea amaitu dela aprobetxatuta, ze balorazio egiten duzu? Ikasturte nahiko gogorra eta intentsua izan dela uste dugu, pasaden maiatzean irakasleetan lan akordio on bat sinatzea lortu genuela uste dugu, baina borondate ezan nahiko nabarmena da aplikazioan, ezta. Adibide konkretu batzuk jarriko dizkizut, eta da, adibidez, lehen hezkuntzako ratioen jaitsiera bat sinatu genuen, aurre hezkuntza eta lehen hezkuntzako ratioen jaitsiera bat, eta orain aplikazioa eman behar den momentu honetan topatu dugu
haur hezkuntza eta lehen hezkuntzako lehenengo mailan bakarrikan aplikatu nahi dutela, ez? Eta gero progresiboki. Guk ez genuen hori sinatu, ondo ikusten dugu lehenengo mailan aplikatza, baina uste dugu lehen hezkuntza osoan aplikatu behar dela. Horrela dagoelako jasota eta guk hori sinatu genuelako. Ez badute horrela aplikatzen guretzako iruzurra da, eta iruzurra da kalean egon ziren langile guztientzako, ezta? Hori gero ere bai ordu konpentsazio bat sinatzea lortu genuen, ordu lektiboak jeisteko, haur eta lehen hezkuntzan, eta horren aplikazioan ere topatzen gara, ez dutela egoki aplikatzen edo ez behintzat gure irakurketaren arabera. Berdin aplikatzen ari dira lerro bakarreko ikastetxeetan edo 5 lerroko ikastetxeetan. Beraz, guretzako hor ere urraketa handi bat ematen ari dira. C+ jarri dute ere bai mahai gainean, eta hor ere bai 17 ordu lektiboko gehienezkoa sinatu zen bigarren hezkuntzarako, eta honek atea irikitzen dio ere bai lektibak igotzeko, ezta? Eta, aleekin zer esanek ez, aleekin ere nahiko polemika potoloa sortu da. Haur hezkuntza eta lehen hezkuntzako etapetan baremo bat sortuko zela edo baliabideak hornitzeko hori hartuko zela kontuan sinatu zen, eta orain topatzen gara haur hezkuntza eta lehen hezkuntzako lehenengo eta bigarren mailara arte hartuko dutela kontuan. Guzti honekin esan nahi zuena da, guk egin dugu gutxi gorabeherako kalkulo bat, eta 750 bat lanpostu gutxiago sortuko dira beraien irakurketa murriztaile honen kaltez, ez? Orduan, uste dugu borondatea behar dela, sinadurak lortzen direnean benetan betetzeko direla, eta bestela iruzurra egiten ari gerala, bai langilei, eta bai kalean egon ziren irakasle guztioi, ez? Eta murrizketak ebatu dituzu, Itxaso, ikasturten zehar Jaurlaritzak iragarri du nolabait eskola batzuk itxi egingo direla, batu besteak, batxillerroko modalitate batzuk ere ez direla egingo, ze irakurketa egiten duzu zentzu horretan? Guk fusio eta itxiera oro gaitzetxe egiten dugu, uste dugu eskola publikoaren kalterako direla, eta gainera azpimarratu nahi dugu horrelako itxierak dekretuz alde sozialarekin ere bai negoziatu behar direla, eta ez dira horrelako negoziaketak eman, guri beste herritarrei bezala momentu berean helarazi zaigu, ikastetxe horiek itxiko direla. Nolabait gure lana ere oztopatuz, ez, gure alegazioak egiteko momentua edo oztopatuz. Orduan, horre bai dei egiten dugu hezkuntza sailari, mesedez elkarrizketarako bidea ireki dezala eta eztabaidak eman daitezela eztabaidaguneetan. Eta hemendik aurrera, irailetik aurrera, ze asmo, ez da ira sindikatuen? Gogor jarraituko dugu gure ildoak borrokatuz, hezkuntza sailari jarraipen zorrotza eginez eta lan baldintza duinak borrokatuz. Horrekin geratuko gara, Itxaso Piker eskerrik asko 11 tartetxo bat egitearren. Eskerrik asko zuei. Uda ona basata izango dugu, elkarren berri aurrean ere. Zure zeru